Legaldiko lehen lan eskaintza publikoaren berri eman nahi dugu gargoitzea. Alundiak ez du aspaldian operik e, abian jarri, ez du e, lan eskaintza publikorik e, jarri, eta guk honi ondo dakizuten bezala izuaizko garrantzia eman nahi diogu. Beraz, administrazio indurt, indartxu batean sinisten dugulako, tarretarako ezinbestekoa delako enpul, enpul, plego publikoaren alde egitea, berri odiot, e, lehen lan eskaintza publiko importante bat jarri dugu abian. Ze zenbakita zaigea hitz egiten? Bueno, ba, berrogei plaza eskainiko ditu ope berri honetan eta herritar guztiei irekita egongo da. Guretzako estrategikoak diren bi esparrutan bada suitzaileak eta autarako hogeita bost plaza berri jarriko ditugu abian eta besteletik ama bost hogasun eta finantza departamentuan iruzur fiskalari aurre egiteko. Ulertzen dugu zerbitzu on bat emateko suitzailean berberrezko dela baita egonkortasuna, Eta bestaletik ere, iruzur fiskalari ere aurre egiteko baliabideak arauak ere beharrezkoak direla, eta kasu honetan

Serán para hacer frente al fraude fiscal y, por tanto, son 15 plazas para Hacienda. Eh, 25 destinadas al Cuerpo de Bomberos y 15 técnicos de Hacienda para hacer frente al fraude fiscal. Son eh, sectores que nosotros consideramos prioritarios. Eh, son sectores que, y servicios que entendemos hay que mejorarlos en esta nueva eh, etapa. De la Diputación, una Diputación que, como bien sabéis, quiere transformar y quiere modernizar la organización y sus servicios y entendemos que uno de los pilares para, para llevar a cabo esa transformación y ese cambio organizativo es como no el empleo público fortalecer el empleo público para qué para hacer de la Diputación Foral de Guipúzcoa un servicio mucho más moderno mucho más eficaz y mucho más ajustado a las necesidades y exigencias de la sociedad guipuzcoana